parte irratiak grabatzera gatoz eta hirugarren mailakoa gara, ni Iratxe naiz. Ni Aitor. Eta ni Gonzale. Lehenik eta behin goiz animatzeko Pirritx eta Porrotxen maite zaitut kanta. Zazpi pisutako eraikin bat dago. Pisu bakoitzak asteko egun baten izena du. Eraikinaren igogailuari nola dituko diozu? Efektu direzia? Botoiari emanez. Zuen etorkizuna jakiteko asmoz zaudete? Gaur Capricornio, Leo, Cáncer eta Akuarioren horoskopoak tokatzen dira. Capricornio. Amodioa, mutilaguna izango duzu, baina adarra jarriko dizkizu. Baina Manolito, zer zara egiten kubana horrekin? Baina ez alzonde lanean. Zu ikustera atera naiz, eta horrela aurkitzen zaitu, ez nuen hori zutaz espero. Pero no me dijiste que tenía mujer. Osasuna. Osasun ona edukiko duzu, batzuetan janari falta. Dirua. Diru falta edukiko duzu. Leo. Amodioa, mutil bat edo neska bat gustatuko zaizu, baina zu berari ez. Kaixo, zurekin hitz egin nahi dut. Bai, esan. Begira, pentsatzen egon naiz eta esan nahi dizun zutaz maiteminduta nagoela. Barkatu, baina ni zutaz ez dut berdina sentitzen. Hau da, ni zurekin ez dut nahi ezer. Osasuna. Lodiegi jarriko zara, goizokia jateagatik. Dirua. Zor handiak edukiko dituzu. Zorriaren zor zarrak, zorri zarrak. Cáncer. Amodioa. Pertsona batekin ezkonduko zara eta 2 minutu iraungo dituzu. Gaur hemen gaude, Patxi eta Paka ezkontzeko. Patxi, Pakarekin ezkondu nahi alduzu? Bai. Paka, Patxirekin ezkondu nahi alduzu? Bai. Norbaitek ez zer esan nahi badu, orain esatea edo betirako isiltzea. Bai, nik zortxo bat esan nahi dut. Adarra jarri dizkio. Osasuna. Ez duzu kantzerrik izango. Dirua. Diru asko izango duzu. Akuario. Diruari abazteko asmoz, orain duzu aukera gure pertsonai famatua asmatzen baldin baduzu. 1000 euro irabaziko dituzu. Hau dira gu ematen ditugun pistak. 4 kateko aurkezlea zen. 35 urte ditu. Abeslea da eta pop latina abesten du, hau handia du. Ireki denean eta hasi deika. Rin. Bai, nor dago bestaldean? Pepi naiz. Uste dut erantzuna badakidala. Bai, esan. Iñaki Gabilondo. Nor ote da? Kaixo, eguerdion. Paka naiz, eta erantzuna badakidala uste dut. Esaidazu. Carlos Baute. Oso ondo, 1000 euro eramango dituzu etxera, zorionak. Eta orain, gure beste bertsolaria, Sustraiko Nina.
Egun on, Sustraiko Lina naiz eta nire kanta zaharrenetako bat abestuko dizuet. Erro pazarroiekin etxian nengoen, beti jantzioin naiz aldenik ondoen. Akaso bota ditut behar zen baino lehen, baina ondorioa, la, horra nabarmen. Tristena gozereen, aitona zarroren, jokoa gauzerdeen ikusi ondoren. Miseria gehiegi daukagu hemen, miseria gehiegi, la, daukagu hemen. Goiza bukatzeko, gure Julianak errezeta bat emango dizue hamaiketakoa ongi gozatzeko. Kaixo, gaur txitxarro pikantoiak nola egiten diren azalduko dizuet. Lehenik eta behin txitxarrak deseskamatu egin behar da. Gero, burua eta tripak kentzen zaizkio. Hori egin ondoren txitxarra irekita bandeja batean jartzen da. Hori, labean 150 gradotan sartzen da. Ez gehiago ez gutxiago, Bi ordu pasata, baina 2 ordu puntuale bestela gazteterako da. 2 ordu pasatzen direnean, atera egiten da, eta pikantoia bote egiten zaio. Ja ez da jateko prest, horregin. Oso ona, Juliana, honekin goiza bukatuko dugu, arratsalde ona pasa ezazue. Pero no me dijiste que tenía mujer. No, beste hau. Pero no me dijiste que tenía mujer. Hori? Ondo? Bai. Vale, venga. Bueno, ordenan naratzen, Pero no me dijiste que tenía mujer. Zuri jo. No sé, gustora joan etxaila? Ondo zintu zarete? Gustora irratia. Orduan zein ikon dut inderi hori esan dira zu? Zeine elkozarena. Ezane? Aldatu bertsoarena, no? Bertsoaren ordena. Zuri, pero ahora apuntatu dut zure de... Baina, eskaldatu. Pero egin behar dira zure. ¿Qué? Kerago alderantzi. Ba, pero badaki bertso, daude bi bertso eta bat da... Ez da baina manera guat eta zerretu. Vale. Bueno, dena den, korreo zuidan, Pasa, garbila, vale? Bueno, venga, agur.